Ikuskizunak 50 minutu inguru iraungo du. Ongi etorri Gloriaren mundura. Eskerrik asko. Buenas tardes a todos. La actuación durará 50 minutos. Bienvenidos al mundo de Gloria. Muchas gracias. La Gloria que estamos zuen bezan moduan, atzerkira janda eta txixakila etorri zen. Por favor, apagar las luces y los móviles, apagar los móviles. Y como diría Gloria, al teatro se viene comido y meado. Nota autobiográfica. Gloria Fuertes nació en Madrid a los 2 días de edad, pues fue muy laborioso el parto de mi madre, que si se descuida, muere por vivir. A los 3 años ya sabía leer, a los 6 ya sabía mis labores. Yo era buena y delgada, alta y alta enferma. A los 9 años me pidió un cargo.
A los 14 me pilló la guerra. A los 15 se murió mi madre. Se fue cuando más falta me hacía. Aprendí a regatear en las tiendas y a ir a los pueblos por zanahoria. Por entonces empecé con los amores, no digo nombres. Gracias a eso pude sobrellevar mi juventud legal y sin la guerra. Para pararla, me detuvieron a mitad del camino y luego me salió una oficina donde trabajo como si fuera tonta. Pero Dios y el botón saben que no lo soy. Escribo por las noches y voy al campo mucho. Todos los niños han muerto hace años y no soy. Estoy más sola que yo misma. He publicado versos en todos los calendarios. Escribo en un periódico de niños y quiero comprarme a plazos una flor natural como las que le daban a Pepa.
poesía, miseria. Advertencia orduan, zela gloria idazten, olerkiak eta mundu. Hori hemen Hori bai, pertsona guztat, konatu eran, eta aurrera. Bai, guazen. Venga, ahora, ¡Puta! Ya está ahí, cariño. Ya está ahí, mía, cariño mío. ¿Cómo sale tu dedo? Mírala, Dana, mírala. Dana. Ya está, ya está, ya está. Toma, cógela, Dana, coge a tu hija. Gurutzatzen dugun lehen ate hau gorriz pintatuta dago. Zauri sakonean zehar irteten gara. Kobazulo baten sakonetik. Non bi langile tristeren amodioak, nazkak edo iturak ekoizten gaituzten. Segundotako lanaldi lehergarrian. Akastun irteten gara. Puska eginda gaude. Puska txiki eginda gaude. Eta batzuetan presaka eginda gaude. Denborarik etzegoelako piesen hartzak arraskatzeko, xehetasunak ongi deitzeko, zeharo eteteko, tristuraren silborestea. La prisa no cree en la esperanza. Se levanta temprano y va a la busca. No sabe esperar, ni estarse quieta. Padece insomnio, la prisa. La prisa condenada a tener prisa. La prisa con su prisa mañanera. La prisa se equivoca y te equivoca. Con prisa nunca llegas.想着我的事情，突然我感到很害怕。他从他的脸上，我发现他
他这一辈子都还没有说过一句“我爱你”。You don't have to say please. Get down on your knees. Shut like cock. You don't have to say please. Shut like cock. You don't have to say please. You don't have to beg me for it. You don't have to beg me for it. Anyone, please. You don't have to say please. Beldurtzen du loreago izimentzeak. Beldurtzen du asko maite izan eta besteek zu maitatzeak. Beldurtzen du ume batek heldu aurpegia izateak. Beldurtzen du gauak. Arrazoirik gabe dardarka hasteak. Arrazoirik gabe irri egiteak asko beldurtzen du. Beldurtzen du lorategi erabakea bere koloretako belarriz agertzeak. Beldurtzen du maiatza izan da, eguraldi ona egiteak. Beldurtzen du batez ere, gertatu ahal izateak. Beldurtzen du osoa denak, litekeen horrek, argi gehienak, koldarkeriak, ezkontzen den jendeak, ekaitzak, sortzen direnen haizeak eta euriak. Gau ezin hork egiten ez duen zaratak, aurki hutsak, kirrinka egiten du beti. Beldurtzen du aiztakeriak eta araitasunak, oinazeak, zugeak, itsasoak, liburuak. Beldurtzen du zoriontsu izateak, beldurtzen du suak, izutzen du bakeak, zerbaiten susmopean beti. Beldurtzen du gariak oro, pobreek oro. Onena, aurkian eskresartzea. Dans ma poitrine, il y a un arbre où habite un oiseau rouge. Dès qu'il te voit, il a peur. Il va ses ailes, il saute partout. Dans ma poitrine, il y a un arbre où habite un oiseau rouge. Dès qu'il te voit, il a peur. Tu es un épouvantail. Trabajo en un periódico.
Pude ser secretaria del jefe y solo soy mujer de la limpieza. Sé escribir, pero en mi pueblo no dejan escribir a las mujeres. Mi vida es sin sustancia. No hago nada malo. Vivo pobre, duermo en casa, viajo en metro, ceno un caldo y un huevo frito, para que luego digan. Compro libros de viejo, me meto en las tabernas, también en los tranvías, me cuelo en los teatros y en los saldos me visto. Hago una vida extraña. Ametxe egin nuen nire zenean ninguela. Esnatu eta buruti ninguela ikusi. Ametxe egin nuen nire zenean ninguela, nire kordetan. Lehioan zabal-zabalik eta migandiz ere eskigita gabeko negar lantuen izanak. Zeme alaba banuela ametxe egin nuen. Esnatu eta txantxa zela ikusi. Esna ninguela ametxe egin nuen. Esnatu eta lotan ninguela ikusi. Como para escrever. Sei que em sua solidão. Pensa em voz ou ostra. E depois dá-vos a sua pérola. Feita em tristeza e solidão. Bezalakoa sentitzen bazara, zigarrekin bat bezalakoa, oskol bat bezalakoa, ez zazu zure tristura ureztatu. Ez da existitzen zure porrota. Arena da porrota. Bera barintzeko erabili zintuen arena. Gero, baita sarraren moduan botatzeko. Zuen energia zurrupatu zuen arena. Zutaz gozatu eta zapaldu zintuen. Zigarrokin erabilia duen moduan. Zure frituari oska egin, eta zugan bik gelditu zena bota zuen arena. Beruzezko oskol zuritu eta barregaria. Baldin eta baieta, zigarrokina edo eskola bazara. Errain ezazu zeure buruaren man. Eta ostera, geratu zaitez nargolan batean. Poema batean. Euskola izatekotan, une gozetik batentzako jaki gozoan. Horrela egiten duenik. Solo te di diamantes de carbón, rompí tu mundo en dos, rompí tu corazón y ahora tu mundo está burlándose de mí. Miedo a quererte sin quererlo, de encontrar
quererte sin quererlo, de encontrarte de repente, de no verte nunca más. Oigo tu voz siempre antes de dormir, me acuesto junto a ti y aunque no estás aquí en esta oscuridad, la claridad eres tú. Quiero volver a los infiernos, llega que me tengas miedo a tenerte que olvidar. Quiero de quererte sin quererlo, de encontrarte de repente, de no verte nunca más, de no verte nunca más, de no verte nunca más, de no verte nunca. Para empezar, tiene que ser final. No sé cómo una gota de agua pudo hacerse hilillo entre las grietas, ablandar pedernales, acariciar musgos lóbregos en cavidades siniestras, volver a la luz, hacerse un hombre manantial o una mujer arroyo, y luego hacerse río o llegar a cascada, porque de pronto le dio por ponerse en pie, y después volver a ser río, suave y tierna, y conseguir ser mar. No sé cómo pudo una gota de agua llegar a tanto. Ahora sí lo sé, la gota de agua era una lágrima. Ordu bete da bizitza. Ia ez dizut denbora ematen guztia maitatzeko. Guztia ikusteko. Bizitzak goroldi guztua du. Gehiagoren gogoz gelditzen zara emar zitzaizkizun eskuetan. Esku gehiago zaituzu. Azkenean, tokian eskutsu bat aukeratzen dugu. Petein bat, bide bat. Aizto baten punta, gaua pasatzeko. Begira Gloria, zenbat, premio, zenbat, liburu, zenbat. Zer da gaituna? Gloria baino bezala. Bueno, zer buruz esan. Bera baltasuna, inako landana, beritasuna alde, hori izan importantia da. Arrazoia Thank you.
Zaititzen bezalarik, bai, harima garbitzen dut. Eta bihotza zabaltzen dut, haize berritu dadin. Amerikale, besoak ere zabaltzen ditut. Eta argiari irribarre egin. Pena eskobatzen ditut, erzekumeak jasotzen ditut, oroitzapenak. Bat idatzitako otoitzak, otoizten ditut. Eta gaur, izango dudan hitzordua, prestatu. Lokazetan goberusten diren eskamotiko ez pentsatzen dudalarik. Lotxatu egiten naiz, bero bizitzeaz, bero jateaz, bero jartzeaz. Lotxatu egiten naiz, zezenketa gustatzeaz. Lotxatu egiten naiz lagunekin izan ibiltzeaz. Hori arratsaldean montatzeko modua. Eta lotxatu egiten naiz, luxuzko poema liburu izateaz. Hemen armazko adernatuta. Zenbat goze dagoen kontuan hartuta. Beti izango naiz literatur zizare bat, ipurtargi deitzen badidate ere. Hiltzeko, esku bat, nahikoa da. Bi behar ditugu, ferikatzeko. Bi, txalotzeko. Eta munduko esku guztiak, bakea lortzeko. Ba, poesia ona, baina nik izango neke txaina, ez da... Anima. Gau argietan, gizakiaren bakarraren arazoa erabakitzen dut. Ilargi hartzen dut gonbidatu, eta nire itzala lagun. Horra hor, 3 esan. Zu izan bazara, izan nahi duzu, panik nahi dut, eta zu? Nik nahi dut. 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 Nik nahi dut.
acto reivindicativo merece tener su manifiesto. Así lo hicieron los futuristas, dadaístas, culturalistas, surrealistas, formistas. Gloria también tuvo el suyo, el postismo, que reivindica el impulso imaginativo con alegría. Y nosotros también tenemos nuestro manifiesto. Gure manifestua elkartasunezkoa da, berdintzalea, behar bada ero xamarra. Gloria Fuertesen bertxetatik abiatuta egindakoa. Manifestua da guztua. Pentsatzen baitu maiz eta Voy a tomar el camino equivocado. Voy a salirme. Pentsatzen dut mai eta diot aulki, erosten dut ogi eta egiten dutan utzi. Ikasi doana zait ahantzi, gertatzen zaitu dela maite. Quiero mirarme en el futuro y ser un hombre corriente que regale te quiero todos los días. Nahi dut presak bakarrik izan dezan presa. Astiro oinez ibili eta zure irribarrea mantxo ikusi. Quiero un oñati en el que nada asuste, ni la palabra, la mano ni la oscuridad. Que el único susto sea de felicidad. Tristuraren zilborrestea nahi dut eten. Nahi dut idazteari ez utzi. Atzekin tekleatu. Ilargiaren irribarrean ageri diren emakume irribarreak. Quiero que todo el mundo sepa que la patria no es ninguna bandera ni ninguna pistola. La patria es la niña que nos mira. Nahi du berriro gerrarik gerta ez dadin, baina gertatuko balitz, soldadu guztiak greba egin dezaten berdin. Muchas manos. Basta una para matar, 2 para acariciar, 2 para aplaudir, pero necesitamos todas para la paz. Ez dut nahi ostrarik, perlarik, baietarik. Hau baizik, ibiltzea mitxoletaz jantzirik. Azten baitira ene oroipenean eta loratzen zure poema begirada. No quiero que el feminismo camine a paso de caracol paralítico, ni quedarme huérfana de mi amor. Bai. Zan nahi dut malko. Tanta. Errekasto eta urjauzi. Elkartasunean nahi dut. Hazi. Senti. Jolas egin. Amestu. Huts egin. Erori eta jaiki. Nahi dut. Berdintasunean bizi. Goizetan, izpilu parean, arro irriekitean. Eme ondarkorretan negarrari, beldurrik ez dioten gizonetan, karminezko espainetan. Txiste txarrenek erantzun dituzten, aurpegietan, serioenetan, erantzukizuna ere diren erantzunetan. Ainela degizen hitzetan, maialen lujan bioren azken puntuetan, Maurizia zenaren irrintzietan, ahotskoren kontzientzietan. Berriz esan ez dezaten,
zagoela enon eskuetan, gizartearen arazoa den, ardura komun den honetan. Zireki diren beldurretan, gure amonaren ezkutuko haienetan, Maurizia zenaren irrintzietan etaren ondorengoetan. Aindela dei sentitzetan, maialen lujan bioren azken puntuetan, Maurizia zenaren irrintzietan, gure hauez botatakoetan, botatakoetan, botatakoetan. Lehenik eta behin eskerketia ona hurbildu zain danori. Esatia, hemen 50 minutu inguruko ikuskizuna antzerkia eukida zuen arren, atzetik ordopia sartu itxula, bai gu, bai Andonik eta bai beste hainbat espartan egon da jentiak. Eta, apurtxoa nik eta ikaslien hautan berroak emotenez, gurako nek eskerketia elkarrazi proiektu hau bultzatu dagoelako eta honen helburua berdintasun bat errotzea izan dalako eta kultura sortu dalako, así que hori da eskerketia. Eta batez ere baita ere eskertu nahi nuke gaur gurekin izan dugun Juan Begiristain ere bai, sortzailea karta eta adiskidea txalokero bat. Gauza danak esaten direnean, azkenean, ilun dagoen argi eta soinuen ingurukoa ez da ezer esaten nahi zuei ere beste txalo bat. Modu berezi batean, nik hemen idatzian eukana elkarrezi ikastetxeak. Batez ere, elkarrezi buru belarri lanean jardun diren ikasle, irakasle, guraso eta bestelako senide guztiei. Haiek izan dira honetan guztian, esku hartze zuzena eginez, hause guztia mamitu, haragitu eta gauzatze bidean eragile eta ekintzaren nagusiak. Haien ilusioa, gogoa eta batez ere proiektu honekin izan duten maitasuna, izan dira jardunean pizgarri eta kuliagarri. Esan behar dago ez haiek bakarrik, ez? Ordea, haiek ordezkatzen duen guztia, ez? Hain zuzen, hauek beren senideak, familikideak dituzte, eta haien esku hartze zuzenari esker hause egin ahal izan dute haiek. Baina beraiek hartoski lagundu ahal izan dutelako. Elkarrezik urtetan erakutsi izan diran mila eta errespetua ala nolako maitasuna plazaratu nahi dute gaur hemen. Beti izan dira eta dira adeitsu, jator eta niretzat maitakorrak.
gizaki izateko nahi honetan oso lagundu didate ezibide horretan. Eta gure eman eta hartze horretan egun nahiekiko dudan adiskidetasuna sendotuz joango da. Bi bazuek eta gainea espenetan eskerrik asko adiskide. Elkarrezi nola ezagutu nuen iraganera jo beharko nuke, baina gaur gurekin hemen soinez ez badago ere, gogoz eta bihotzondoan beti dudan inor beste poeta batek, Jose Nartzek, erakutsi zidan eskola honek egiten zuen lana eta hala hasi zen ezagutzatik ekitera nire irakasle izate bidea, bertan 19 urte eginez. Gaur gizon arixe, Joseani, opari bat egin nahi nioke, berdintasunaren inguruan, Joseanek gauza eder askoak idatzi zituen, mardulak eta mamitsuak bere liburuetan agertzen dian bezala, eta talentu ez eta norberak bere egoak astindu beharreko bidean, nortasuna lantzeari, Gloria Fuertesek bezala, garrantzi handia eman zion. Hori badakit, eta zuzen, beak ere talentuaz sentitu bizi eta maitatzen zuen ura lantzen zuela. Txoria txori olerkia, gero Mikel Agua konposatu eta bestuko zukena, nortasunaren erakusle garbiaren adibide da. Nei gauza bat eskatu nahi dizuet, posible bada. Eta gustoko litzidake zutik jarriz, dano, abez daigun Joseani, Gloriari eta munduko bazter guztietan haien nortasuna, berdintasunaren borroka honetan erakusten ari diren emakume eta gizon guztiek. Nolabait ere guk plazaratzea egingo dugun hau, kantatuz txoria txori. Nahi bat duzue gurekin zutik jarriz, izango litzateke keinu polit bat. Elkar hartuz, zutik elkarrekin jardunez, eus biezaiogun berdintasunean egunero. Eskerrik asko guztiak.